dugu. Amerika hiru zatitan banatuta dago. Goian Ipar Amerika. Erdian Erdi Amerika eta behan Hego Amerika. Amerika lurraldeetan bi ozeano daude. Atlantika ozeanoa eskuinean eta bizi ziren bitartean ezerkiten Asia, Europa eta Afrika. Jendea bizi zela. Txina, Egipton, Erroman, Erako indiarrak Estatu Batuetan bizi izan ziren, Mississippi ibaiaren Inkak berriz Perun bizi izan ziren. Inuitak Groenlandian bizi izan ziren. Maiak Mexikon kokatuta daude. Aztekak Mexikon bizi izan ziren Maien ondoan. Basamortuko biztanleak Estatu Batuetan kokatzen ziren. Ametxarrapatzaileak gure logeletan jartzen dira. Izpiritu txarrak ez izateko, ametxarrak ez izateko. Orain, ametxarrapatzaile batzuk erakutsiko dizuegu. Hau eguk egindakoak dira, eta beste hauek etxetakoak edo erositakoak dira. Lautarangietako indiarrak ametxarrapatzaileak erabiltzen zituzten ametxarrarik ez aurkitzeko. Zanpantzanetako jadonen zartekara hori ateratzen dute, larreetan espiritu txarrak daudelako eta uste honan jasotzeko. Aserritarrek akerbetzeik uruetan erokin izaten zuten, beste animalien kaxotasuna usan izaten. Abestuta, izakiak 10 lurrean ziren berri bere. Beraiek ez zuten janaririk, ez da ere zeukaten sua beraien artean berotzeko. Botxo batek agin emazion, txakuritzeneko beranai txikiari. Zazitzakiaren gana txinparta bat lapurtzera. Gizakiak nartuak dira, zergatik ez oazen unibanean nartuak batera. Otso erabat azerretu zen eta txakurra zigortu zuen. Txakurrak Itxoaren dute. Gizakiek txakurra zenditzen duten. Ameriko Vespucio. Kolonen biraia aztertuta una doktore zapainutako hegazti baten izena da, munduko hegaztirik ederrenaren izena. Koatlikak berriz suge esan nahi du. Quetzalcoatlek zeretik ikusten zuen baina bihotzak dio, zoaz Euskal Herrira, herri guztieran, tokionak badira, baina bihotzak dio, zoaz Euskal Herrira. Amerindiarra, zer modu zabiltza, berreskuratu alduzu, nahi zenuen giltza. Zuzetari horrek, ondo ulerbeza, gogotik landu badu, nire ingelesa. Kaixo, aspaldiko, zer moduz daude? Herrira etorri ziren gu tontotzak hartzen. Gure baliozko gauza guztiak beretzat hartu zituzten.
Luzaila, urrea. Zuek indarra eta engainu erabiltzen dute. Guk orain, irribarrez eta edukazioz eskatzen dizuegu. Tata! Euskal Herrikoa ere bai. Dio jarra. Euskal Herrikoa ere bai. Eta tomatea. Gure Euskal Herrikoa. Eskerrak hemendik eramatzen dituztela. Gaur egun ez dute horretarako baimenik. Erreserbetan bizi dira lurralde mugatu eta txikietan. Herrialdeko eta Hego Amerikako indianei ere antzekoa gertatzen zaie. Azteka, Maya, Inka. Eta beste zibilizazio. Comanche,